Hartu aurreko azken ametxean, galdu dut zerua, galdu eguzkia, galdu inoiz izan ez dudan Kaixo, Iratiko Ikoetxea naiz eta ni izango naiz Nor proiektuari hitza jarriko diona. Eleberriaren ardatz 12 eta 14 urte bitarteko 5 neskamutil izango dira, beraien begiradak eta begirada ezak, begitara begirako begiradak, zeharkakoak, ezkutukoak, itxuak, mutuak gurutzatu egingo dira. Inguruak erakutsi eta irakatsi ez diena ispiluaren aurrean ezagutuko dute. Erantzunik gabeko galdera asko eta galderarik gabeko erantzun asko deskubrituko dituzte taldean eta bakarka. Lana sortze bidean da eta ea nire eskuetatik zuenetara egiten duen salto. Ea hausnarketarako, elkarrizketarako baliagarri suertatzen zaizuen. Bueno, ikusten zutenez, Iratiko Ikoetxea eta Irrimarrako gure lagunak dagoeneko martxan hasia dira. Eskerrik asko, orain arte proiektua lagundu zuten guztiai, 200 gora babesle bazeate dagoeneko eta, zuei eskerrak gaude bigarren fase hontan. Eta proiektua beraz, egi bihurtuko da. Eta eleberria erosteko aukera edo intentzioa dakazutenei, eskatuko dizutegu azkeneko egun hauetan eskaera egiteko, guk gero inprentari ahalik eta kopuru zehatzena eskatu ahal izateko. Hauxe da momentua beraz, Nor eleberria eskatzeko eta azken 7 egun hauetan asko eskertuko dugu zuen laguntza. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Trumoitxua inoiz ume